batzuk, literaturlan batzuk nabarmentzea, eta bihia eta ahotsa banatzea. Hau da, kritikak niretzako adierazi beharko luke zer merezi duen irakurtzea, produkzio jakin batetik, gure kasuan batez ere euskal literaturatik edo euskeraz produzitzen den horretatik. Bestetik lanak bere testu inguruan ipini beharko lituzke. Eta azkenik nik uste dut ere kritika literarioak beste zer egin badaukala da testu literario berez interesgarri bat sortzea, ez nola betez. Neri asko gustatzen zait Alberto Olmosek ematen duen definizioa, naiz eta ez dakidan benetan aplikagarria den gurea bezalako, hau da, nik uste utopia bezala bai planteatu daitekela, eta berak esaten du kritikak batez ere bi indargune izan beharko lituzkela, bat, noizean behin denboraren espiritua islatzen duten liburuak seinalatzea, irakurle batek ere ihes egiten utzi beharko ez luketenak, alegia, hori seinalatzea, liburu berezi hori, euskal literaturan hau ez da oso maiz gertatzen. Eta, bigarrenik, indargabetzea beste novela batzuen arrakasta ohikoagoa, irakurtzeko erkintza, ergeldu eta arte literarioa merkatzen dutenak. Contrarrestar el éxito de otras novelas que menos puntualmente embrutecen el acto mismo de leer y abaratan el arte literario. Hau ere nik uste dut importantea dela, alegia. Eta berriro ere ez dakize puntuteraino den aplikagarri euskal literaturan merkatuaren indarra hainbestekoa ez den neurrian. Nori zuzentzen zaio? Nik ikusten dudan moduan zuzendu inbertzaiola irakurle arruntari, ez? Hau da, horren arrunta ez den norbaiti, berriro ere etortzen naiz euskal literaturara, ez? Baina baita unibertsoari, ez? Nola baita esateko. Nik uste hau esan dudala inoiz, ez? Hau da, alde batetik zuzentzen da publiko bati, existitzen ez den publiko bati, publiko ausente bati, gehienetan ausente bati. Hau da, alde horretatik ez dago kritikarentzako apenas publikorik. Bestetik, benetan irakurtzen duten bakarrak kritikak seguru irakurriko dutenak egileak izango dira. Beraz, irakurle horrek, hori seguru, agian beste batzuk ere irakurriko dizute, baina horrek seguru irakurriko duela. Baina benetan, eta euskal literaturaren alorrean ikuste dute euskal literatura bera eraikitzeko idazten ditugula kritikak. Nik behintzat idatzi izan ditudanak sentitu dut nolabait aberriaren dei hori, ez neurri batean. Eta zertarako, egia esan, baindikan ez dakit. Aipatzen duen ikuspuntuarekin, azken ikuspuntuarekin ez, merezi duten liburuak, denboraren espirituaren ikur direnak, nik kritika egin izan dudanean prentsan, nire asmoa, etzan hainbeste nolabait obra irakurbar direnak eta irakurri behar ez diren horren katalogo bat egitea. Bai, nik gehiago ulertzen dut kritika, eta ulertuta diskurtso kritikoaren ikuspuntutik eta pentsamendu kritikoaren ikuspuntutik, gehiago ulertzen dut kritika nolabait literatur testuen trukea gizartean nola egiten den ulertzeko balio duen diskurtso bezala. Ibonek esan du balio estetikoa soziala dela, literatura zer den definitzen da une oro, momentu oro, garai eta lekuko diskurtsoen bitartez, hor badago hitzarmen sozial bat erabakitzen duena momenturen batean zer den literario zerrez, eta hor daude indarpilo bat, eta nik kritika ikusten dut momentu konkretu batean hitzarmen sozial hortan eragiten duen beste pieza txiki baten modura. Eta nire... Aldearentzako aholku baino zerbait gehiago izatea kritika, ez? Orduan, zentzu hortan batzuko aipatzen zenunarekin ez, zentzu baten irakurlearekiko elkarrezketa sortzen duen testu bat ere izatea. Askotan pelikulat ikusi eta gero kritika bilatzen duzu, igual norbaitekin komentatzen duzun bezala ikusitakoa, ez? Ikusteko iritziekin bat zatozen, horberak ikusten duen zerbatzuk ikusi ez dezuna, ez? Gero bai, eta hori, Ibanek esan du aberriaren deiarena, beste hitz batzutan esan da konformena gortan uste dut, balioa sortzen da zerbait baldin bada, balio estetikoa sortzea rekonozer esanik badaukala
kritikak, ez? Eta hau da, eta edozein diskurso, edozein praktikak behar dula bera legitimatzen duen meta-diskurso bat, ez? Horren gainetik dagoen diskurso bat, igual kritikak bete dezakela funtzio hori, ez? Literatura hitz egiten duen neurrian, literatura bera legitimatzeko funtzio hori. Bueno, alde batetik zentzu baloratzaile hori edo hurbilagoko irakurlearekiko hurbilagokoa uste daukala, baina zentzu kolektiboan edo zentzu soziologikoan nahi bali bada, badaukala bigarren funtzio hori ere